Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Bermeon gara gaurko honetan, esan beharrik ez dago nolako garantzia duen asteburu honek traineru demoraldiko azken asteburua dugu. Lehenengo emakume eta gizonentzat iguera faseko estropadak eta dena dute jokoan, alde batetik Tolosaldea eta Deustu, gero mailari eutsi nahian Lekitzarra eta beti gora datozenak alde batetik San Pedro eta Pedreña eta Galiziatik Bueu eta Meira hango txapelduna. Eta jakina, horren ostean, playoffaren ostean, azken aurreko estropada, non eta lideraren etxean hemen Bermeon 3 puntuko altxorra du herriko traineruak Bou Bizkaiak Hondarribiaren aurretik. Baina jokatu egin behar dira estropadak. Ea zer dioen Gaztañazpi jaunak, arratsaldeon? Baita zure, Mikel. Bueno, Ibon, alde batetik kirolari dagokionez oso mamitsuak eta estropada eremua bera ere gehienetan bezala interesgarria. Ez oso arriskutsua, baina mugitua. Mugitua eta oso tekniko hau beti da, horrelako aparteko giro berde eta trapail girorik ez daukagu, baina mugimentua bada, neuk uste baino handiagoa, ipartxoa ere bai, ekialdetik sartzen dena, zuzezunetik, eta bestetik, Mikel, lehenbiziko honetan gauza bat aipatu nahi nuke. Kanporaketak jorratuko ditugu, baina liga oraindik erabakitzeko dagoela. Niretzat horixe da titularra. 3 puntu baino ez daudela, Bermio eta Hondarribiaren artean, Bermio erakustaldiak ematetik datorrela, Donostiako banderan, baina argi, Hondarribiak erakutsi du, zer maila duen, eta Donostiarra ere tartean sartzea ez delako, litzateke miraria izango. Beraz, liga erabakitzeko dagoela, horixe azpimarratu nahi du. Zalantzarik gabe. Bueno, estropada eremuari buruzko xehetasunak berehala, batimetria eta haizeari buruz eta itsasoari buruzko beste gorabera guztiak orantxe jarraian beti bezala, Ibon Gaztañazpiren eskutik eta Asti eta Euskalmeteko adituen laguntzarekin. Hauseba, Mikel, gaurko mareari dagokion grafikoa, ara, laurak pasatxoan izan da, itxas bera eta beraz honek zer esan nahi duen, betikoa, arratsaldeak aurrera egin ala, urak gora egingo duela eta egia esan indar handiegiri gabe. 10:20 inguruan izango da itxas gora, baina horra koefizientea 29koa, ur hiletan, oso hiletan gauden, nire ustez denboraldiko marearik hilenak dauzkagu, eta alde horretatik iruditzen zait, korronteak eudara osoan baino zerezan gutxiago izango duela gaurko estropada honetan. Eta orain berriz, Bermeoko eremuari dagokion batimetria. Ara, orain txikusiko dugu, barruko balizetan, ondo eta sakonera diferentzia handiak, 12 metro esate baterako lehenbizikoak, eta 5. metroa pasatxo, beti bezala, urteko itxasberarik handienean. Hemen Arrigurtziaren parean, 14 metro lehenbizikoak, askoz ere ondo gutxiago, beti ere, hor bukaera eta ziraldean, 4. kalean. Eremuaren herrialdean 18 metro, kanpoko baliztan 19 metro izaroretik gertu, beti ere laukaleentzat ondo eta sakonera nahiko antzekoak. Gaurko iragarrita dagoena, metroko patazbesteko olatuak irtera eta almugagunean 0,2 metrokoak, eta hemen berriro ere barra libratutakoan metroretik gorakoak izan daitezkenak, metro ingurukoak, eta oraintxe ere horrelakoak ikusten ditugu, hortxe kanpoko balizetan eta olaturik altuenak, balizak baino, zertxo bait lehenago edo ondoren ikusiko ditugu 5. kalean. Eta horra, azken egunetako haizearen ondorioz, itsasoko korronteak nola astinduko duen gaur, estropada eremua mendebaldetik ekialderantz. Eta une honetan, ekialdeko haizea, bete-betekoa, ara nola jotzen duen, zuzen estropada eremua. Bueno, bentxe duzu estropada eremuaren tankera, irterako balizak, haizearen eragina ere bai, eta dide batean, Zaragandarak kai aldean grabatutako elkarrizketak ere eskaini behar dizkizuegu. Hau esek, arratsaldean zehar izango ditugun protagonistak. Pues me imagino que estarán como nosotros, con muchas ganas y con intención de darlo todo. Solo tenemos 2 referencias, las 2 contrarias nos han salido bien, pero hay que darle hoy. Estamos bien, con muchas ganas, muy serios, muy concentrados y venimos a darlo todo. Pues bien, hemos tenido 2 semanas para prepararlo y la verdad es que hemos entrenado muy bien, el equipo está súper motivado, con confianza. Sabemos que es una labor muy difícil, ¿no? Tenemos una rival que ya nos conocemos, el año pasado nos encontramos aquí también, y bueno, mucho respeto al contrario, pero intentar por lo menos dar nuestro 100%. Bueno, printzipioz ondo gaude, gogotsu gaude, nik uste taldea arrauniteko gozea daukala. Egia da, tartetxo izan degula pixkat lantzeko eta agian geneukan dinamika pixkat puskatzeko eta deskonektatzeko eta berriro konektatzeko. Egia da gogotsu gatozela eta ja iritsi da data
eta guain arte egin beharko guztia, gaur islatu behar da, orduan, a ver zatatzen den. Con ganas, el equipo al final no esperábamos, hemos llegado hasta aquí y vamos a intentar aprovechar la oportunidad. Hemos preparado esto las últimas 5 semanas con ganas y esperamos ahí una buena regata. Con todo el respeto, los veo duros, yo creo que va a estar todo en poco tiempo y esperemos estar nosotros delante. Bueno, iritsi ustez, bai konfiantzaletik, bai fizikoki eta bai teknikoaletik ondo iristen garela. Bada ez dugu prestatu, hoi prestatzen den bezala playoff edo hitzordu garrantzitsu bat, gure egoeragatik, baina bestela ondo, sensazio honekin eta ilusio handiz. Pues lo afrontamos siempre con ilusión, ¿no? Aunque sea otro año más, pero no deja de significar que venimos a hacer bien el invierno, de que venimos a hacer un buen trabajo durante la competición de verano y que de vuelta estamos aquí. Conocemos, por suerte tenemos experiencia, vamos a disfrutarla otro año más e intentar pues, lo que se hizo estos 2 últimos años, que es salir vivos de aquí de Bermeo. Bueno, nosotros lo afrontamos con toda la ilusión del mundo. Nosotros venimos aquí a intentar a lograr lo mejor, y lo mejor es el premio de subir, claro. Lo importante es no fallar hoy y tener opciones para mañana. Gaur etxeko estropada, ganera zailtasune edukiko dugu danok, eta gure asmo izango da 3 punte horrek ialbadun handitu, eta ezin badugun handitu, behintzet, emaitza txarra alik eta gitxiena izati izango da. Bai, bueno, saiatu behar dugu berriz gure mailik onena ematen, udara guztin zarrin deun bezala, irutzet hori ite baldin badeu, gai izango gara aurreko postutan egoteko. Eki guarkari gorra ditugula aldamenen, baina gure lana da berei aurre hartzea eta saiatuko gea. Begira nolako giroa dugun, zaleak, playoffean arituko den Arraun Elkarte bakoitzak, herritik eta ingurutik etorritako zaleen bultzada izango du, eta esan beharrik ez dago, gero nolako indarra izango duen Bou Bizkaia gaurko honetan, herri oso atzetik duela, eta egun garrantzitsua baitara esan beharrik ez dago, Hondarribiarentzat, Donostiarrarentzat, hor maila ononean eta puntan ibilitako elkarte guztientzat. Jende asko, eta uste dut Zaragandara ere prest dugula jadanik bere ontzitxoan, gero hortik zuzenean protagonistekin hitz egiteko aukera izango du, eta agurtu behar dugu Arratsaldeon Sara, aurrera! Baita zuri ere, Mikel Ibon, Euskal Telebistako ikusentzule, giroa aipatu berri duzu, eta giroa sekulakoa da. Espigoi hau ikusten dugu, jendez gainezka, kolore anitzeko espigoia da, eta, bueno, ez dago esan beharrik aurre eguna handia dela, eguna handia, playoffak jokoan, eta liga bera ere jokoan. Dagoeneko, nesken bi ontziak uretan daude, Tolosaldea eta Deustu eta Tolosaldea, jokoan dagoen txartel bakarra lortzen saiatuko dira, gaur eta biharrean, eta beste horren beste mutietan, 5 ontzi, eta 2 postu besterik ez, beraz, eguna handia, eta itsasoari dagokionez, itsaso handiegirik ez, baina pixkat mugitua badagola esan genezake, haizea ere badabil, eta fresko puntu bat ere bai behintzat uretatik, eta gero, zeuek esan bezala, protagonistak geure ontzi honetatik, Mikel. Bueno, protagonistak jadanik tentsio galantarekin kokatzen ari dira epaileen agindutara, zozketak horrela erabakita, gaur hori baita araua markatzen duena, bihar gaurko apalena, bai emakumen playoffean da baita gizonen playoffean aurretik abiatuko da, eta gero poliki-poliki minutuko tartean besteak izango ditugu. Hor Tolosaldea izango da, zozketaren erabakiaren arabera, eta gero minutuko tartean Deustu. Eta Tolosaldea onentsuenekin edo. Bai, estropadarik eginak jokatu dituzten arraunlariak, gaur Erostarbek jarri dituenak, egun erabakigarri honetan, Maialen Amondalain, gaur, patrontzalanetan, eta palka txikiarekin. Juvenila, gora dezagun. Hori da, Mikel. Lehen urtekoa, gaztea, baina bere aldeko apustu nabarmena egin du Erostarbek. Itxasoa. Mugitua. Haundu ez, baina mugitua bai, kanpo kaldean. Hor, garbi ikusi du. Tapa! Ea Erne. Hasi dira lanean. Tolosaldeako emakumea. Hor ikusi da, irteran begira. Bai, Zambulu aldi galanta izan da. Izan beharrik ez dago gaur utxegite guztiak larrutiko ordainduko direla.
eta alegin berezia egin behar dutela, balada guztiak aprobetxatzeko ibo. Denak eta garrantzitsua izaten da, batez ere estropada eremu honetan, hain tekniko honetan ongi sartzen, estropadan arraunketa hartzea. Bueno, haizeak momentu honetan, ekialdetik 12-13 kilometro orduko abiadura, ufada indartsuagoak ere baditugu iragarrita, 28-30 hurbilduko direnak, hoien eragina ere kontuan hartu beharreko. Eta haizea zuzen sartzen da, une honetan kanporantz, kontra izango dute gero alde. Hemen Bilbotarren eskifaia, Ortube prestatzaile eta Marta Barkin patroilanetan, eta hasi dira. Hemen tartean, badira, esperientzia handiko arraunlariak, alde batetik Jone Oliban kapitaina, baina ipagarria da, Ane Hernández, zestako arraunlaria, abaurretik espaldan arituko dena, hau San Juango ontzi historiko hartan, partaide izan zen bost demoraldita. Eta orain arteko referentzia, Mikel, Kontxako zelkapen estropadan hartu genuen, nabarmen Tolosaldearen aldeko izan. Ia, minutu erdia, 29 segundu. Hori da. Eta gero, matematikoki gora, igo den Tirani, 35 gogoratu, Tiran Galiziako ligan laugarrena izan dela, txapela igo behartzen, txapeldun orde bezala, baina txapelak azkenean, tripulazio osoarekin hitz egin eta eskifaiako partaide batzuk ezin izango zutela, lana zela, ikasketak eta bar, eta hirugarrena Mugardoz eta Akabana. Ez ziren bere garaian izena emateko erabakia hartzeko garaian ez ziren ausartu, bi herri ezberdin direlako eta horren zaintasuna dituelako, eta Tiran playoffera etorri beharreko azkenean igoera horren jabe izan da. Eta horregaitik playoffean bi traineru bakarri ditu. Bueno, Tolosaldea eta Deusturen artean segundu bat markatzen digu orain GPS. Eta Deustoko eskifaia ikusten dugu orain oso ongi bukatu zarraunez, Dagoeneko zikinune harrapatu dute, entzun dugu parkin patroia. Ongi bukatu. Vamos a apretar ahora. Mugitua, daude urak gogotik, Mikel. Oso bera. Nahiko nahasia. Bai, nahasia, garranerako txarra. Eta eskerrak, koefiziente bajuko asteburua dugula, Ibon? Zango nuke urte osoan bajuenak gaur eta bihar. Hogeita zazpi bederatzi, eta ala eta guztiz ere, zailtasun asko, itxaso. Eta pasaden astean, Mikel, pentsa, 104 izan genuen, aste betean nola aldatzen diren kontu. Harrituta nago esango nuke, urak uste baino mugituagoak nola daude. Irakiten bezala, askotan esaten duguna. Estropada ere honetan asmatu egin behar da, lana gogotik egin behar da. Segundutxo bat, GPS-a markatzen duena, Tolosaldearen alda. 35 paladan. Gira ze eragozpen, ontziak gogortzeko, Era bat baborretik sartzen baita, Trabes. Badoaz. Bueno, erreferentzia hau ikusita, Tolosa favorito garbi bezala irten dela azpimarratuta, besteak beste, Euskotren ligan osoko maila txukunean ibili direlako, Tolosaldeakoak. Pentsa daiteke hasierako datu hau, Bilbotarrak pixka bat suspertzeko edo, baliogarria izan daiteke. 36 paladan, arraunean esango nuke luzexiago Tolosaldea bezala, baina Deustu ongi bukatuz, Ea zera gozpen amondarain patroiak, trenirua zuzen egan. Segundu pare bat orain, Tolosaldeak Deusturi ateratako. Aipagarria da, Deustuk, liga aurrera zijoan neurrian, hortu entenatzaileak tomatera gorria, baztertu egin zuela, eta beste berdea hartu, hain zuzen joan zen urtean B-ontziak edo erabiltzen zuena, ezta? Eta ematen du kuadrilak aldaketa hori ondo hartu duela, ongi moldatu direla, eta gustura ibili direla, eta horregaitik gaur ere horrekin etorri dira lanera. Beste gauza erabakigarri bat, Mikel, estropa denetan, baina erlojupekoetan norabideak eta bide galtzeak eta hori guztien da, argi eta garbi, Deustu zer egin duen. Tolosaldeak irekitako ubeari, uera horri segitzen di. Orantxo beto Tolosaldea, diferentzia 3 segundu, traineru oso bat. Baitzea 16-17ko indarrarekin, fadak tarteka bat dira. Pentsa ezazue hor, Zaro uartearen ingurura hurbiltzen ari direla eta hor dagoela zailtasun. Hori da. Egira,
Eta hor inguru horretan pixka bat, oso trabez, hor bolaretan pixkate popare giroa bere bezala jartzen da, oso trabez hartzen. Mugimentua egin du, nahiko nabarmena Tolosaldeak, behar bada Abagorrera gehitxo joan da, eta hor esan du, filazio onarekin sartu behar gara. Diferentzia gora. Saltzen, zabaltzen, diferentzia. Zeko gortu ezin, ze balantza txoro ikusten diren. Abisua orantxe, aurrekalariari, haren eportularrumeri, prest, argi ziaboga... Lan erditan hor da Tolosaldea. Segurutik, bai. Pasa egin da asko. Eta hor gainera begira, zer gertatu zaio. Pasa egin da eta gero gainera olatu egokitu zaio. 6-0 batean gelditu dute kronoa. Lan erdiak egina dituzte gaurko honetan Ramon Erostarberen emakumeak. Eta poliki-poliki hurbiltzen, bere ala pantailetan azalduko zaigu, hortxe dira Bilbotarra. 6 segunduko koska. Orain deustok gurutzatu du Tolosaldea eta askotan arraunlariek mesortxio gehi paladan badakite hor ziaboga behar duela. Patroiak ez errezan gabe. ¡Salta! ¡Salta, equipo! En 2, 10 a boya. 1, y 2, pega la boya. 1, Marta Barkinek, orain amarreko askatu. 3, atrás. 4, 5, sigue remando. 6, rema. Osune, me muevo, equipo. Osune Elizo aurrekalariari borrua. Eskarragoa iruditu zait eusturen ziaboga Tolosaldearen hau. 6-0 sortzi. Beraz, 7 segunduko tartea dago. 4, 5, Eta errenta polita da. Tolosaldeako arraunlarientzat informazio oso lagungarri lasaitzeko eta arraunean txukun jarraitu alizateko. Eta begira zer egin duen, Usune Elizondo, Eustuko Brankariak, arrauna, banda zaldatu estriborrotik jarri da argi eta garbi, gaurko giroak horixe eskatzen du, eta beste alde, haren eportularrume, baborretik segitzen du, haren eportularrume. Nola sartzen den olatu. Oso marinela dago, Mikel, nire iritziz, oso itxasoko giroa. Hori izan da, Bilbotarren akatz nagusietariko bat Eteligan hirugarrenak izan dira, Hondarribia eta Ibeikaren atzetik, baina nahiko koska handiarekin, txapeldun Hondarribia 126rekin, Errenteriako Ibaika bigarren 119rekin, eta deustuk 88. Eta Ibaian eta hobeto, baina itxasoan gora beratxu. Baina, espreski etorri dira, egun askotan orain, prestatzeko estropa deremu honetan egin beharreko lana. Gogortu ezina, begira, nola da bai, hor nabarmen. Bai, baina hor alde egin dio, une batean trenerua, mondaraino. Aurrena baborrera eta gero estriborrera. Equipo, bizitasun gehiago. Ahora, bat. 8 segundu. Beatunduko, guai, lanza! Lanza! Rampaldore gola, eta patroia, Lanza! Oso da, horatu estrio, lasai. Equipo, Zuluan orain, oso txarra arraunera. Alrebeza, segurenik barruan sentsazio honegiak ez dituzte izango, baina horretarako izango dute laguntza kanpotik, alde batetik Ramon Erostarberen aginduak eta aholkuak, eta bestetik Korronoaren berri eman, eta horren lasaitu egingo ditu. Halako egunetan zergatik den oso desatxegina, treneruan arraunketa hartzea izaila Mikel, treneruan sartu, eta une oro trenerua, dantzan, ez zango nu, festetara etortzen diren txoibioa bezala xe, une oro geratu egin gabe, batetik espada bestetik mugimendu. Askotan ematen du gaina Zuloan dagoela degula guztian. Hemen Bilbotarra. 4, 5, te la llevas, 6 sin acortar, 7 sin acortar, 8, erritmo altxatu gara, oraindik deusto, 36 palata erdia. Amarrera joan da diferentzia. Oso naziak, olatuak bazter guztietatik. Ahí va, lasai, Tira txarrak, 10 segundo. Esan daiteke ia erabaki horrak girela, bihar kolana ur lasaietan izango da Ibai Zabalean, eta han horrelako diferentziari buelta ematea oso zaila da. Ur lasaietan, kale berdinean, eta minutuko aldearekin.
Hemen bukaerako zati honetan olatuak lagunduko die, pixka jarriko zaie. 280 metro falta dituzte Tolosaldeakoek. Diferentzia igotzen, poliki, gradualki. Oso garrantzitsua orain, buia baborretik ustea, Inoiz ikusi izan dugu, buia behar den, helmugako buia behar den lekuan utzi ez, eta kaleratzen. Ontziak kaleratuak izan dira. Berriro ere gora duten. Tarteka modu progresiboan doa. Ziabogan 7, eta ematen du bigarren luzean beste horren beste ere. Ja, bikoiztu egin dezaketan. Bai. Egurra eskatzen du. Maialen Amondarren patroi gazteak. Eta hemen zortipaladan. Azken txampan Tolosaldea. Hor dira urdinak. Bai! 11 eta 27. 11 minutu eta 27 segundo. Momentuz 14 doa diferentzia. 15 ere bai. Eta 300 metro falta ditu Bilboko traineruak helmugara iristeko. Hor dira. Gogortu ezin ikusten da, Esarik ez izateko dio Marta Barkinek, patroiak. Barrutik bakarra emateko goiko askatu du. Orain, batez ere zati honetan ari dira galtzen, Horren babesgunean sartuta ditugu jadanik. 3 hay que confiar. 4 sube. 5 sube. 6 sube. Kotxako zelkatze eguneko estropadarekin konparatuta, diferentzia txikiagoa da, baina ala eta guztiz ere playoff bat dela kontuan hartuz, tarte haundia lortu du Tolosaldeak Deusturen aurretik. Hemen dira bilbotarrak, bai Deustu Bilbo, 11 eta 54 denbora. Beraz, errenta garbia eta hundia biharko bigarren jardunaldiari begira. Oker izugarria egin beharko lukete Tolosaldeakoek bihar gaurko 16 segundo luze hauek, 16 eta 84 zentesima kareletik botatzeko. Hor da zelkapena, 11 eta 27 Tolosaldearentzat, eta 11 eta 54 eta 8 eunen Deustu. 16 eta 84ko diferentzia tarte ederra, bihar lasai xamar aritzeko moduan dira Ramon Erostarberen emakume hau. Bai, favoritoak pronostikoa bete egin du esango nuke estropadaren lehenbiziko laurdenean Deustok, arriskatu edo ausart jokatu duela, baina ikusi da gaur-gaurkoz bi ontzi eta bi kuadrilauen artean dagoen diferentzia hori, estropadak bere tokian jarri du modu oso progresiboan, eta orain Tolosaldeak bihar errematatu egin behar, baina jokatu egin beharko du eta gauzak ondo egin horretarako. Aurrenengo pausua emana dago, zalantzari gabe, eta Sara Gandarak badu aldamenean protagonista, aurrera. Bai, Maialen Amondarain, patroia, hemen daukat, zorionak. Eskerrik asko. Lasaitu ederra hartuko zenuke ez? Bai, eski esan segundu hauek ondo etortzi biharko. 16, ia 17 asko dira. Bai, bastante, bai. Eta Ibaian bereziki buelta ematea horri oso zaila, Bai, azkenen Ibaiako oso gorra izatea eta 16 segundu egia esan abantaila hona mandigu. Maialen, jakin nahi dugu nola dagoen itsasoa, porque hemen oso narrastua ikusten dugu. Bai, oso narratxao. Hemen dikotzeu Bermeo aldea olatuak, Geoarak Amundak aldeaztea eta oso narratxa eta zaila dago arro naiteko. Zaila ere, ziaboga ematerako orduan, Bai, ere sokertzea eta aurretik emateko arriskua dago, baina, ondo ata. Bueno, esan dakoa, biharko egunari ekiteko errenta polita, ez dakit lehenago egon naizelako Ramonekin, ez da, eta, urduritasuna badago beti. Bai, azkenen hona etortzea arriskun jartzea, eta urduri geuden, eta, bihar zerotik hasi eta berriz aldik eta hoben aita. Eskerrik asko, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bihar bigarren jardunaldia izango da, baina gaurkoan lehen egun honetan Bermeoko uretan lortutako errenta hori
urrezkoa izango da Gipuzkoarrentzat. Deustuarrentzat gaurko eguna itxaropenaren eguna zen, baina bazekiten inor baino hobeto mendia handi baten atarian zirela eta estropadak erakutsi digu. Ete Liga eta Euskotren Ligaren artean badagoela koska eder bat. Koska handia dago, Mikel, iruditzen zait, Deustu Ausart atera dela, lehenbiziko estropa laurdenean, aipatu dut hortxe joan da. Era zora, nola ezateko. Eta tartea Tolosaldea hasi da ateratzen, 3. minutu terditik aurrera, eta 2. luzearen bukaera aldean. Gaur-gaurkoz koska handia dago, Goiko Liga eta 2. Ligaren artean, eta iruditzen zait, gaurko estropadak hori baiestatu digula, eta gero beste izaten da, treneru bat bestea baino nagusi denean gaur bezalaxe, modu progresiboan horrela abantaila ateratzen duenean, hori izaten da niretzat gozorek izan guratxuna. Bueno, hementxe dira, gizonezkoen saiorako ontziak hurbiltzen, jadanik beroketa errematatzen, eta gogoratu, 5 arraun elkarte izango ditugula, eta hoien artetik bat lekitxarra goi mailan dagoena eta bere postu hori defendatzeko helburuarekin arituko dena. Eta uste dut momentuz honemestez utziko dugula, emakumeen lehiari dagokion tartea, gogoratuz gaurko lehen jardunaldian Tolosaldeak 11 minutu eta 27 segunduko demora markatu duela, eta ia 17 segundo gehiago, 16 segundo eta 84 eunen gehiago erabili dituela Deustu. Gorda Ramon Erostarbe, posik. Postura. Bai, nolabaiteko lasaitu ederra hartuta gaurko honetan. Beti daukazulako barnean zalantza hori eta kezka hori, ezta? Bueno, seirak gain gainean ditugu, eta gizonak azteko oraindikan baditugu 11 minutu, baina Sara Gandara lankidea ez dakite Deustuarren hitza jasotzeko moduan izango den. Tolosaldeako patroia bere ontzira itzultzen ari da, eta hortxe gure lankideak. Beraz, bagoaz iragarkietara Jaun Andreok, eta iragarkien ostean, arreta osoa eskainiko diogu gizonezkoen playoffari. Lehen jardunaldian gogoratu, Lekitxarra, Pasai San Pedro, Pedreña, Meira eta Bueu izango ditugula lanean.